artista gazte bat hautatu dugu, Maite Pinto, Bilbokoa, 25 urte. Bera abiatu da ikerketa lan batetarik, duen gerla zibila mementoan, 4.000 haur, eskualdun haur, joan ziren Inglaterrarat, eta han onartuak izan ziren edo abegi zoragarri egin zieten inglesek, eta historio hortarik, beraz, lotu du, historio hortarik abiatuta, lotu du bere lan artistikoa, eta hor egin du marraski berezi batzu akuatentez deitu prozedura batekin, eta dudarik gabe gainera historio hori, oroimenaren historio hori, zori gaitzez, gaur egun ere oraino badaukagu bizi-bizian da, migranteen arrazoekin, eta arrazoi hori guzien gatik hautatu dugu Maite Pinto, beraz, aurtengo itzal aktiboa sariarentzat.